urtekin jarantza jonitzen, eta zegoen kolekzio bat, hegaztina eta zebait trazena, eta hola ez. Eta bueno, hortzakoten nintzen, da behi dauten nintzen, ez? Ni pentsatzen, hola, bildumak eiteko oiturean tietore zitzaiela ere. Eta gero, ni leko askotan izan naiz, ez? Eta nik ikusten nuen, segurak izugarrizko patrimonio arkitektoniko dauke, baina ez zeuken, bizitzeko herriko jendek zer erabiltzen zuten hori ikusteko leku, horrela izan da, eta urte askotakoa. Ni eskonduta humanit, hemen dirimordua gaztauta, ez nola gaztako horregarri da, baina soltero hon da, nahibileak zatu berrik enoken erdone, hala gure hiltzen. Eta maketak eta bidanak habilidadea eukide betik horako gozak egiteko, eta niz azilitzen horten, daun dokumentazioan arabera, zuruk izindek ez zerbait egin dokumentazio gabe, gutxi hori izindek ez daun dokumentazioan arabera, eta berreskuratu berrezkidat. Iak ez dien ikusten, baina bintzate maketatan ikusteko nolako etxeak eta nolako fatxada zauden. Claro, hori batek oso garbi izan ziren Bizkaiko museo batek etortzen talde bat, auzolanen kudeatzen dola dezatzen ziren. Herriko eroa izango izala, guri ala ezaten zutek eta, izalek, herriko jende morroa zartu hona. Noa ezatik dana ezatu dini, baina jende morroa zartu hala, eta jende batzuk ezatu dugu. Hori nire buri lora bat da, baina jende bat... Ez da normala pertsona bat, bere kaxa, bere dirukin, holako zerbait egin, eta gero jende esponetea ez da normala. Gipuzkoan ez dago beste holako lehen torzantzean gorratxatekin jago garena, gura itxizuten, Gipuzkoan bakarra dago. Eta kanpoko jendeek, uste du, kanpoko jende etortzen daren, karreko badakien ere ala, baina kanpoko jendea datorren uste du hau udaletxe da ala, eta izaten ez daun ere da. Eta udan ere da, eta flipa batzen da. Azira baten eskatu nuen hau irikitzeko, hau 10 urte da, baika urte egin nula, eta horren eskatu nuen, baina gari hartan ez zuen diru laguntzare. Gertatzen dena da, hoen diru laguntza bat emango balute, ematen dituzte kondizu bat egin. Ni jubilatuta nago. Eta ni diru baten lortuko bano, ja arazo izango nuke azindakin. Eta hortik aparte, jarriko zileten kondiziok, diru hau, iriki berdeko lakoretan, nik irikitzen dut, ni libre nagoen garaian. Okupota hone txita dago. Deitzen bat diete telefonotio, jende bat atorla hori gertatu da. Urrun ni herrin, etxe baiman hau, irikitzen dut, akitxo, jo ez dela az. Hau izindek ezanetako gaine lantokia joteko obligazioa bat zela. Lotan da. Autoriza ya me papel, hizo porque no está en castellano, va que se marcan los que las casi tanto. Bai. Aún era